Aire dio. Elkarrekin bizi nahi dugu soli. Dana elektronikan eskuez dutzu behar, ez? Neri aurreko utzi duguna segura gustatzen zait, eh? Arroia da pixka letra finkatzea da helburua, ez? Egin nahi, ez da problemari. Ai, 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 ai. El klik, baja el klik. Ha bajau, no? No se, de repente... Ahí está. En natura guak egiten zaito, la goitik ganetorrita. Vale. Bai, pum. Bueno, probatuko dugu. Ba, bat bi. Eo, oh, oh. Ez dago ondo, eh? Entzuna ezu edo beste zatira pasa. Bere bilanoa. Da, jazta, eh? Azkenekoa. Ardezagun bidea. Kontrolau. Kontrolatu.